Bilboko manga azokan, Felix Arkarazo jauna, bikoizlea eta aktora be bai, Pilaf, Vegeta, Marrazki bizinuetan bi pertsonaia aipatzekotan, eta Goen kalen ere izana. Lehenengo galdera, zer bultzara zizun zuri izatea aktorea eta bikoizlaria? Lehenik eta behin bikoizlari izan nintzen, eta bikoizketa mundutik antzerki mundura abiatu nintzen. Zer, azken baten, jolas modu honek, azken baten antzestea bikoizketa barne jolas modukoa baino ez da, eta jolastea beti deni gustatu izan zaigu, naiz eta nagusi izan. Azkenengo galdera, Vegeta izanik eta pertsonain maltzurra zuetzako esan zuten, zu izango za Vegeta, zer izan zen burura torri zitzaizun lehenengo galdera edo... Nik horretan erantzun estandarra edo ortodosoa emon beharrean puntualizazio bat egingo nuke. Vegeta ez da hain maltzurra. Maltzur itxurak egiten ditu hasieran, baina gero, okerrez panago eta okerrez pasaudete, nahiko ez dakit protagonisten lagun edo bihurtzen da. Orduan bai, badakigu, denok dakigu, bai bikoizketan, bai antzezpenean, pertsonaia maltsurrak askoz be interesanteagoak direla, aukera handiak ematen dituzte. Eta ugatzeko Vegetaren esaldi tipiko bat esan altzen iguke jendea animatzeko edo? Oso laburra. Bai. Kamehame! Mi esker elkarrizketagat.